Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, Euskal Herrian euskarazeko Markel Adin izango dugu euskaltzale independentiston topaketari buruz hitz egiteko. Eta ondoren, Euskal Herri osoan ezaguna den Gabi de la Maza elkarrizketatuko dugu. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1756ean, Cullodengo bataila gertatu zen Eskozian, Inverness ondoan. Tropa britanikoak ia bikoitzak ziren kopuruan eta guztiz azpian hartu zuten klan eskoziarrek eratutako armada. Presorik ez uzteko agindupean, zaurituak momentuan errematatu edo Ingalaterrara eraman eta han exekutatu zituzten. Ondoren errepresioa etorri zen. Gaeliko eskoziar hizkuntza, gaita musika tresna, tartan oihala edo beren antolaketa politikoa debekatu zituzten heriotz zigorrarekin. 1989ko egun berean, Charles Chaplin jaio zen Londresen, aktore eta zinema zuzendaria. Charlotte Arlotearen paperarekin mundu mailan ezaguna egin zen. Jatorri txiroko familia bateko kidea zen, eta pentsamoldez ezkertiarra. Bere filmekin sistema kapitalista kritikatu zuen depresio handiaren garaian. Ia 100 urte ondoren, 85ko apirilaren 16an, apartheidaren aurka protestan ari ziren ikaslei eraso egin zien poliziak Kaliforniako Unibertsitatean, Berkeleyen Ameriketako estatu batuetan. Apartheidaren erregimenaren aurkako nazioarteko boikot kanpainarekin bat eginez, ikasleak unibertsitateko zuzendaritzari Hego Afrikan zituen inbertsioak bertan behera uzteko eskatzen ari ziren kanpaldi baten bidez, apirilaren 10etik. Poliziaren errepresioak ikasleen ekintzak gogortu zituen, eta hurrengo egunetan boikot eta erresistentzia aktiboko ekintzak egin zituzten. Unibertsitateak, azkenik, $3 milioi desinbertsioa egin zuen. Nelson Mandelak, gerora, unibertsitate protesten garaipena goraipatu zuen. Azkenik, 10 urteren ondoren, 85ean, Iqbal Masih 12 urteko ume langile sindikalista eta ekintzaile pakistandarra hil zuten. Alfonbragile baten esklaboa izan zen 10 urterekin ihes egitea lortu zuen arte. Bata más dor más sindikatuaren laguntzaz, aurren esklabotzaren aurka jardun zuen. Jolasean ari zela hil zuen alfombren mafiak. Geroztik gaurkoa ume esklabotzaren aurkako nazioarteko eguna da. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ikusi entzun txalo egin. Hitzaldia, monumentua. Pompelo Zibiboxean arratsaldeko 6 doan, edukiera bete arte. Ostiralean aldiz, Unibertsitate Antzerkiaren erakustaldia. Montxe Ortizen El hombre mojado no teme la lluvia, proverbio iraki. Iturramako Zibiboxean. Larun batean, Sergio Andresen ipuin kontaketa, Cuentos con bigote. Kondestableko Zibiboxean izango da eguerdiko 12an. Eta azkenik, igandean, baita ere eguerdiko 12an, igandeko musikak. Kontzertua Orreaga abesbatzaren eskutik, Kondestableko Zibiboxean. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Gitiumek Nafarroara iristen duela sinatu du 700 lanpostu zuzen baino gehiago sortzeko. Lehenengo puntuan, Txinako multinazionalak eta Nafarroako gobernuak akordio bat sinatu zuten Pekinen, eta horren bidez 205 milioi euroko inbertsioa ahalik eta azkarren gauzatuko da. Bigarrenean, baterien fabrikazio lantegiak I eta G zentro bat eta birziklatze instalazio bat izango ditu. Argazki nagusian, Miguel Moreno, Xavier Casimiro, Kitang, Maria Txibite presidentea, Jeff Wu Gitiumeko zuzendari nagusia, Mikel Irujo ekonomia ministroa, Guillermo Alonso Sodenakoa eta Yang Hifu, Txinan zaldiaren urtea ospatzen duen plater batekin. Behean, horiz, indarkeria politikoaren biktimek egiaren bidean aurrera pausoak eskatu dituzte. Bestetik, iraganak etorkizuna eraikitzen du sartagudan. Eskuineko berrietan, Fernando González Molina zine zuzendariak dio, filmean erakusten dugun Iruña ia oroitzapen bat da. Azpian, Zizurko emakumeak filmatzeagatik kondenatutako irakasle bat espetxera sartu da. Ondoren, eskualdeko gobernuak 27 milioi euro bideratzea aurre ikusten du etxebizitzak erosteko eta sustatzeko. Jarraian,
Nafarroan kontzertuak bertan bera uzteko erabakiaren aurka helegitea jarriko dute. Azpian, eskualdeko gobernuak arraunizko biogas proiektua bertan bera utzi du. Azkenik, gazteak etxegabetzearen ondoren, lan egin nahi dugu. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. UPNek eta Geroa Baik, Jimenok iragarritako eskola ikasgelak ixtearen aurka daude. Kontzertu murrizketen aplikazioari urtebeteko moratoria eskatzen ari dira. Irudi nagusian, Pedro Sánchez gobernuko presidenteak Maria Txibite lehendakariaren eta Gitium sortzailea den Jeff Uren arteko sinadura begiratzen du. Txinak argi berdea eman dio litio bateria fabrika bati. Eskuineko berrietan, emakumeak filmatu zituen IES zizurko irakasleari 180 urteko zigorra ezarri diote. Azpian, bere bulegora iritsi ginen eta Uxue Barkos Antxon Alonsorekin zegoen. Jarraian, Nafarroak gerraren aurrean neurri fiskalen pakete arindua onartu du. Goiko berrietan, Nafarroan etako biktimen bilobek hitz egin dute. Azkenik, Brauliok dio, Victor Osasunan azteko gai den adin batean dago. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Nafarroan bateria lantegi bat egiteko konpromisoa sinatu dute Txinan. Maria Txibite Nafarroako gobernuko lehendakaria Gitium enpresako buruarekin elkartu da. Detaile ugari daude zehazteke. Argazki nagusian, Nafarroako gobernuaren erreparazio batzordeak poliziaren eta eskuin muturreko taldeen 81 biktima aitortuak ditu azken urtean. Horiei omenaldia egin die gobernuak, Iruñeko Baluarte jauregian. Honen titularrean, aitortzaren ondoren omenaldia. Ezkerreko berrietan, zizur nagusiko gizon bati 180 urteko kartzela zigorra ezarri diote, 52 neska ezkutuan grabatzeagatik. Jarraian, trafiko handiko lekuetan dauden eskoletan airearen kalitatea okerragoa dela baieztatu dute. Ondoren, Iranek mehatxu egin du Persiar golkoan eta itsasogorrian itsas merkataritza blokeatuko duela. Azkenik, Ane Lindane artista eta humoristak dio. Abogados Kristianosen estrategiaren gakoetako bat da salatutakoen irudi publikoa zikintzea. Goiko berrian, espazioko lehia, Ameriketako Estatu Batuak eta Txina, ilargiaren konkistan. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nazio Batuen erakundeko adituek Israelek Libanon egiten ari den garbiketa etnikoa ohartarazi dute. Giza eskubideen espezialistek ohartarazi dute ebakuazio aginduak zabaltzeak eta etxebizitzen suntsiketak gerra krimenak direla. Argazki nagusian, iraungitako txertoen auziaren itzalean bildu da EAEko osasun mahaia. 9 hilabeteren ostean, osasun mahaia biltzekoa zen egunean, jakinda iraungitako txertoen auzia hasiera batean esaten zutena baino sakonagoa dela. Osakidetzak iaz 21 txerto motaren iraungitako 274 dosi jarri zituen. EAEko esietako zentro guztietan. Tartean, flotilla. Gazara bidean da Free Palestine ozen oiukatuz. Bestetik, manifestua. Gizateriaren kontzientziari egindako adierazpena. Eskuineko berrian, Hilario Urbizu, Olaztiko erbesteratua, Mexikon hilda. Beheko berrietan, Europa. Espetxeetako gehiegizko jendetzaren aurrean, CPTek espetxetzearen alternatibak eskatzen ditu. Ondoan, Olatz Merkader, Ezkiagako ikasle ohiak dio. Pertsona bikaina tratu txarrak ematen dituen pertsonare izan daiteke. Jarraian, bidaia. Txibiteren akordioa Gitiumekin Txinan. 450 milioi eta 700 lanpostu. Azkenik, Sandra Ramajo Realeko kapitain ohiak dio. 2019an bizi izan genuena, orain eurekin bizi nahi dut. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. 3. ekitaldi ofiziala egin du gobernuak azken urtean aitortutako 81 biktima omentzeko. Segurtasun indarren eta eskuin muturreko taldeen azken urtean aitortutako 81 biktima omendu ditu Nafarroako gobernuaren erreparazio batzordeak, gehienak torturatuak. Ana Ollo presidente ordeak azpimarratu du 10 urtez egindako bidea
oztopoz betea baina sendagarria izan dela. Tortura ezkutatzen zuen gizarte baten aurrean egina. Eskuineko berrietan, goian, lehen hezkuntzako ikasleek txupinazoa jaurtiko dute Iruñeko udaletxetik Sanferminetan. Uztailaren 10ean izango da, Sanferminetako aurren egunean. Txupinazoa jaurtiko duen ikastetxea zozketa bidez erabakiko da, aurrak hiriaren hobekuntzan proposamenak egiten dituztenen artean. Artelan plastikoak aurkeztu beharko dituzte. Behean, xoka, genero disidenteen hizkuntza. Oker gabiltza saioko atalean, xokaren inguruan aritu dira Euskal Herriko Geiles Askapen Mugimenduko Nafarroako kide diren Kepa Iekora, Ana Jaka eta Oskar Sada. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonomoa banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Markel, zer moduz? Egunon, egituz dure bai. Ongi. Gaurkoan, Euskal Herrian euskarazetik zatoz, Euskaltzale independentiston topaketari buruz hitz egitera. Konta eguzu zer den hori? Nik ez neukan entzun da behintzat eta konta eguzu pixka bat ulertzeko. Bai, hor 2019tik 21 arte horretan egin zen astindu prozesua, EH-ren barne prozesu bat izan zen. Eta hor erabaki zen behar zirela egin topaketa batzuk, topaketa nazional batzuk, eta hor Euskal Herriko euskaltzale independentista desberdinak elkartzeko. Espazio honen helburua da euskaltzale independentista ahalik eta gehien elkartzea, bertan elkarrekin hausnartu eta pentsatzeko, eta hausnartze horrek balio izan dezala hemendik eta 2 urtera begira ibilbideari norabidea emateko da. Helburu hori begira edo zergatik da beharrezkoa edo garrantzizkoa horrelako topaketa bat sortzea eta jendea elkartzea? Bai, nik uste dut azken urtetan ikusi dugu fasismoa haunitz goratu dela eta eskuin muturra indarra hartzen ari dela, eta beraz ikusten dugu importantea ere horri erantzun kolektibo bat edo mateko, eta euskara eta independentziaren aldarria erdigunera ekartzeko erantzun horretan. Euskal Herrian euskarazetik oraintxe bertan nola ikusten duzu euskararen egoera edo diagnosia nola egiten duzue? Guk uste dugu tokian toki egoera desberdina dela, baina hor azkeneko denboraldian ikusi dugu kontseiluak ezarri duela edo deitu diola larrialdi egoeran dagoela euskara, eta beraz hori egoera nahiko txarra orokorrean, baina ikusten ditugu ere bai aukerak badaudela eta aurrera egiten aldela. Egon gera azken 20 urteetan egoera okerragoetan edo beagoetan? Tokian toki, segurazki ez dakit erantzuten. Hemen, aipatzen duzue, badudela mehatxu berriak eta erronka berriak baita ere. Zentzu dira mehatxu eta erronka horiek? Nik uste dut orain antolatuta dagoen euskararen kontrako larraldi berri hau. Komisiones, UGT, eskuin muturra. Ikusten dugulako antolatuta daudela eta denaren gainetik doazela euskararen kontra. Eta aukerak topaketa hauek bezalako espazioak sortzen ari direla eta hortik erantzuna ematen ari zaiela. Aipatu duzu, oraindik ere aukerak badaudela eta itxaropena badagoela
Agian batzuentzako zaila da ikustea, aipatzen dituzun kontra guzti hauekin, nola egiten da itxaropen horiei eusteko eta horri begiratzeko? Ez dakit nire ustez eta hau pertsonalki, klabea dago antolakuntzan eta militantzian, eta jendea kolektiboki antolatzera edo estrukturatzera, eta horrek indarrak ematen dizkizu gerora erasoei aurre egiteko, luzera begira bertze helburu batzuk ikusteko, eta bar. Zein da euskararen eta independentziaren arteko lotura, zuen ikuspegitik behintzat? Guk uste dugu euskararik gabe ezin dela independentziarik izan. Hau da, ez dagoela herri bat hizkuntzarik gabe. Eta beraz Euskal Herria ez zen Euskal Herria izango euskararik gabe. Eta aipatzen duzu euskararen errepublika ere bai behar dela. Zer ulertzen duzu zuek Euskaren Errepublika esaten duzuenean? Hori, Euskal Herri independiente bat, euskaraz biziko dena, beti ere aniztasunean, baina nagusiki euskaraz eta euskaratik. Gaur egungo testu inguruan gertatzen ari den guztiarekin eta posible ikusten duzu hori gertatzea? Bueno, ez dakit, guk uste dugu baietz, baina hori helburu bezala epe luzera. Epe labur ertainean, jo marko dira pausoak ematen poliki-poliki eta errepublika horrerantz norabidea markatzen eta bidea egiten. Zer izan borko litzake lehenengo gauza aldatzen dena? Nik uste dut de base hizkuntza politikak aldatu behar direla, gutxi inbertitzen da hauetan, eta are gehiago diru publikoa kentzen da hizkuntza politiketatik, eta beraz hor uste dagoela gako bat, eta bertze gakoa uste dagoela jendea antolatzea, gure borroketara batzea eta hortik egitea. Hitz egin dezagun pixka bat antolatu dezuen topaketaz, asteburu horretaz, zer da bertan egingo dezuena? Hasieran aipatu bezala, helburu bezala du hausnartzea eta pentsatzea, eta badauden hitzaldi, tailer eta mota desberdinetako aisialdi eskaintzekin hemendik eta 2 urtetarako norabidea markatzea. Asteburu horretan, zer rol jokatzen du alde baterik maininguruak egitea, eztabaidak egitea, eta beste alde baterik, aipatzen zuena ez, hasialdia, pala partido bat badago, kontzerturen bat ere bai, zer rol jokatzen du bakoitzak? Bai, nik uste dut hor, badira 2 rol diferente, batetik dela gure diskurtsoa eraikitzea eta denen artean zerbait egituratzea, eta hori izango zen hitzaldi, tailer eta mota desberdinetako bertze solasaldiekin egingo duguna, eta bertzea da gehiago ez izateko bakarrik hitzaldi eta tailerrak eta txaposoa, bertze eskaintza mota bat. Garrantzitsua iruditzen zaizue horrelako topaketa batean formatu misto bat egitea? Bai, dudik gabe. Zer nabarmenduko zenuke zu pertsonalki asteburu honetan? Nik uste dut hor 2 gauz nabarmentzeko, nagusiki, bat ostiraleko hitzaldi nagusia, eta bestea larunbateko mahai inguru nagusia. Hor ostirale izango dugu ongi etorri errepublikara migrazioaren inguruko hitzaldi bat, ikusi dugu azken boladan pertsona migratzaileei jartzen zaiela euskararen gainberaren errudun bezala, eta horri buelta eta erantzun bat emateko zentralidade hartuko du horrek, eta gero larun batean euskaratik independentziara hitzaldia. Bereziki hor hitz egingo dena da ze lotura dagoen euskara eta independentziaren artean, eta zergatik joan behar duten elkarrekin eta ez banatuta. Oker ez banago, gazteen papera ere landuko duzu asteburu horretan, ze paper jokatzen dute gazte guzti honetan? Nik uste dut gazteria eta bereziki euskal gazteria badela dinamika eta bertzelako ekimenak aurrera ateratzeko gaitasun potentea edo gaitasun nagusia duen agentea, eta beraz honetan ere bai. Eta uste dut euskararen borrokara oraindik gazte gehiago ekarri behar ditugula, ze
ze ez dago gazte askorik euskararen borrokan, eta beraz ari gara ikusten zaharkitua gelditzen ari dela, baina parte hartu behar dugu hontan ere bai. Ze beste gai landuko dira bertan? Hor, azalduko dut pixka bat egitarauan nahi baduzu. Ostiralean hasiko gara mainguru edo hitzaldi nagusi horrekin, ongi etorri Euskararen Errepublikara. Eta gero izanen dugu kontzertu akustiko bat, Janitzekin, horko herriko tabernan, Azpeitikoan. Eta gero egunak itzeko 10:00 palapartiak izango ditugu. 2 palapartida, bat gizonena eta bertzea emakumena. Eta gero, larunbat goizean 10:00 izango dugu bertze mahainguru nagusia, parte hartuko dutena Ernaik Jardunek eta Euskal Herrian Euskarazek, eta hori, Euskaratik independentziara izenburu hartu du, pixka bat ikusteko independentzia, solasten dugun independentzia hori euskaraz izan behar duela, eta zehazteko bai zer izan beharko lukeen Euskal Errepublika eta bertzelakoak. Gero izango dugu ekitaldi nagusia eta bazkaria, eta ondotik arratsaldean tailerrak. Egongo dira bi multzo bezala, lehenengo orduan egongo dira 4 tailer, ez dut orain buruan ze tailer diren, baina eta bigarren orduan bertze 4 tailer. Hor izango ditugu intersekzionalitatea, azken hilabetetan bultzatu dugun dinamika bat, migrazioen afera, gazteak, aisialdia, eta abar. Eta gero izango ditugu 2 tailer praktiko ere bai, izango direna bat eduki sortzaile, izan zaitez eduki sortzaile ditu diogu. Pixka bat ikusten dugulako azken molan ere euskal eduki sortzaileak mugitzen hasi direla eta antolatzen hasi direla, eta beraz horri leku bat egin nahi izan diogu. Garrantzitsua iduritzen zaigulako digitalizazio garai hauetan eta inbertze ordu pasatzen ditugunean pantailan ere euskal edukia eta euskarazko edukia egotea, eta bertzea mural margoketa iduritzen zaigulako garrantzitsua ere bai, kaleetako paisaiak euskaraz izatea. Nahiko bete egitaragoa. Bai. Bueno, eta gero ez dut aipatu, eta gero kontzertuak egongo dira Tapia eta Leturia Band eta Maruxak. Bukatzeko bikaina. Bai, ongi bukatzeko. Norentzako dago zuzenduta topaketa hau? Militantzako bakarrik, edonor joan daiteke? Ez, militantzeko bakarrik ez, edonor joan daiteke. Topaketa pentsatuta euskaldun, euskaltzale eta independentista guztientzat. Izena eman behar da, edo nola funtzionatzen du horrek, bertara jotearekin nahikoa da? Bai, hor pixka bat antolatzeko ireki genuen izen ematea, nola tailer, larunbat arratsaldeko tailer eta hitzaldiendako eta kontzertutako sarrera erosi behar da. Baina hori, tailerrak naiz debalde izan, izena eman behar da. Ados. Topaketa honek baina ematen disentzazioa pixka bat Euskal Herriko jendea elkartzea eta batez ere jende ez ezaguna ere ezagutzea zurekin identifikatu sentitu daitekena pixka bat sare bat sortzea. Zergatik da garrantzitsua elkar ezagutzea, akaso bizkaitar batek Lapurdiko norbait ezagutzea zentzu honetan, biok nahi dugun zerbaitetan, zergatik da garrantzitsua elkar ezagutzea? Nik uste dut alde batetik sarea bera indartu behar dela, eta beraz garrantzitsua dela topaketa edo topagune hauek bultzatzea. Eta bertzetik askotan gaudelako gure herrian edo gure hirian eta gure gauzak egiten, baina ez dakigu gero bertze realitate batzuk existitzen direla edo balimakigu existitzen direla, behintzat ez ditugu ezagutzen. Eta beraz horiek ere bai hurbilagotik ezagutzeko. Eta borrokari berari ere bai como forma nazional bat emateko eta hori. Espero duzue profil mota jakin bat asteburu honetarako? Pues badago eskaintza profil haunitzen dako, orduan espero dugu denetarik etortzea. Zergatik Azpeitin? Nik uste dut ez dagoela zergati zehatz bat, baizik eta hori baloratu dira leku batzuk eta egokina ikusi da Azpeiti eta beraz hortxe. Dagoeneko aurkezpen batzuk egin dituzue, zer moduzkoa izan da oraingoz erantzuna?
Ongi, egin ditugu batzuk eta jendea hurbiltzen ari da, jendeak interesa erakusten du eta beraz motibatzen du horrek ere bai. Ikustea ez zaudela zu bakarrik zure mobidea, baizik eta jendeari interesatzen zaiola. Zer espero duzu hemendik aurrera jendearen erantzunetik eta topaketan bertan zer espero duzu jendearen gandik? Ez dakit asko, baina espero dugu animatzea jende asko eta ber. Izen emateak oraindik irekita daude? Bai, izen emateak daude irekita, ez dira itxiko. Ez dira izten, bale. Bai, hori da. Eta izena eman daiteke eh.eu-en, hori da gure webgune eta hor daude loturak eta bar. Topaketan lantzen dezunari buruz egiten, egongo da jendea esaten duena independentismoaren asuntoaren ikurruti dagoela edo, zer esaten diozue horri zuek? Bai, independentismoa edo independentzia urruti dago, baina geroz eta aukera realagoak ikusten ari ditugu, eta nik uste dute independentzia ikusi behar dugula tresna bat bezala Euskal Herria aske eta zapalkuntzari gabeko Euskal Herria bat ikusteko, eta ez helburu bezala. Erran nahi dut, ez dugu independentzia eta listo, baizik eta independentzia zertarako. Nahi dugun Euskal Herria aske, feminista, sozialista eta bar, hori lortzeko. Eta zer esaten diozue Euskararen egoera hain larria ez dela dioenari? Nik uste dute hori esaten baduzu alde batetik ez zara enteratzen ze panorama dagoen Euskal Herrian, eta bertzetik egoera baditzen ari zarela edo. Topaketaren barruan edo EH-en bertan egiten duzue, hartzen duzue tarte bat autokritikarako ikusteko zer hobetu daitekeen, zer zen joan hain ondo, zer egin dezakegun hurrengo baterako? Bai, dudik gabe. Nik uste dut eta hortik hasten da ere hurrengo topaketaren antolakuntza. Azkenean ez baduzu balorazio bat egiten, ez duzu jakingo zer pentsatu hurrengo orako. Hori justo galdetu behar nizun, aurreko topaketa duela 2 urte izan zela, esan didazu. Zer aldatu da, geroztik? Ez dakit aldatu den asko, aldatu dira zentralidade hartu duten gaiak, gai bat behintzat, migrazioarena, eta nik uste dut adibidez aurreko topaketan tailerrak ziren askoz gehiago, baina ikusi zen bezala gutxiago eta jende gehiago bakoitzean. Eta gauz, errango nituzke, gauz teknikoago, keno bertze gauz batzuk. Eta topaketa hauek epeluzera zer egin izan dezakete? Nik uste dute sarea indartzea, eta jendea Euskal Herrian euskarazen baitan antolatzea. Azkenean hori bada ere bai topaketa hauen helburu bat, bada ere bai Euskal Herrian euskarazek baduen helburu nagusietako bat, antolakundea bera handitzea eta jende gehiagoren gana llegatzea, eta hoixe. Pixkanaka bukatzen joango gara, Markel. Aipatzen zenun Euskal Herrian euskarazen helburu nagusienetako bat. Baditu ametsak Euskal Herrian euskarazek? Bai, dudik gabe. Denek baditugu ametsak, eta errango nuke hori Euskal Herrian euskarazen ametxe nagusia dela Euskal Herrian euskaraz egitea, eta ez erderetan. Eta independentziari dagokionez? Baita, Euskal Herrian euskarazek erran nahi du Euskal Herria bat egon behar dela, Euskal Herri independente bat egon behar dela, eta beraz independentzia behar dugula. Eta Euskararen biziraupenerako independentzia beharrezkoa dela. Animatuko zenuke jendea topaketa hauetan parte hartzera eta gerturatzera? Bai, nik uste dut aukera polita izaten aldela, ongi pasako dugula, dudik gabe. Eta gero ikasteko ere gai potenteak badaudela, eta hizlari eta bertzelako potenteak ere bai. Zer esango zenioke zalantzan dagoen bati, ez dakit, igual beste plan bat daukat, ez daukat norekin jun, zalantzan dagoen bati, zer esango zenioke? Ez dakit, errango nioke hau 2 urtean behin dela, bertze plan batzuk
edo noiz bete aldirela. Eta horrelako hitzaldiak, esken nik uste dute badauden hitzaldiak egiten oso potenteak direla, eta horrelako hitzaldiak ez ditugula ikusten maiz. Eta hori, animatzeko, eta bakarri bali mazaude ez duela, berdin duela, gu hor gaudela, eta gurekin etortzera animatzen ditugula. Eta zer galtzen du etortzen ez denak? Nire ustez galtzen du asteburu bat ikaragarria, motivazioz betetako asteburu bat, jendez betetako asteburu bat, euskaraz betetako asteburu bat, eta hori. Mila esker Markel etortzeagatik, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen edo... Ez, nagusiki hori, sarrerak erosteko, izena emateko, eh.eus webgunean, eta animatzeko. Mila esker etortzeagatik, animo asteburuarekin imaginatzen dut lanera izango dezuela, hori prestatzeko, eta disfrutatu dezazuela. Mila esker. Behar duzun guztirako, aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Gaur, ostarte zabalak izango ditugu eta temperatura gora egingo du. Temperatura maksimoak pare bat gradu gehiago igo daitezke eta 22 eta 25 graduren bueltan ibiliko dira. Zeruan hodei batzuk izango ditugu, batez ere goizean goiz eta arratsalde gauean, baina giro eguzkitsua izango dugu egunaren zati handi batean. Haizea aldakorra izango da eta ipar-ekialdetik finkatuko da eguerditik aurrera. Lehen orduetan behe-lainoa izango da barnealdeko hainbat txokotan. Ostiralean, udaberriko giro lasaiarekin jarraituko dugu. Ildo beretik jarraituko du eguraldiak, goizean goiz behe-lainoa agertuko da, baina zeruan erdi mailako hodei eta goi hodei gehiago ikusiko ditugu. Kostaldetik gertu, eguerditik aurrera ibiliko den ipar-haizearekin eraginez, temperatura maksimoak apur bat jaitsiko dira. Gainerako tokietan, aldiz, balio berdintsuekin jarraituko dugu. Kaixo eta ongi etorri gurera, Gabi, zer moduz? Ondo, hemen eguerdia itxaroten, etxean, beti bezala, azken sasoian beti bezala, bilobaren batekin etxean. Lanean beti bezala, ezta? Imaginatzen dut, jendeak hobeto ezagutuko zaituela, esaten baldin badugu Gabi de la Maza, ezta? Azaldu iguzu, inork ezagutzen ez zaitu harrituko ninduela, zer egiten dezun zuk? Beno, nik oin ja 9 urte egiteko nago jubilatuta, baina nire azken 26 urteak lanean, ni lehen hezkuntzako irakaslea nintzan, egin nuen hezkuntza saileko Euskal Girotxe barnetegi batean. Hor irakasle bat bere gelarekin zetorren euskeraz bizitzera, eta orduan hainbat ekimenak egiten genituen euskeraren erabilera eta hori, motivazioa lantzeko. Eta orduan ni aspaldian nenbilen nola bilatu musika importantzia handia izan du euskeraren erabilera eta motivazioa lantzeko. Eta lehenengo egiten genioen biniloekin, gero binilo eta kaseteak, gero CD-ak, eta gero ja MP3a llegatu zen, eta historia horretan, ni gelan burua altxatzeko maitik, eta ja informatika sartu zenean, ibili nintzen bilatzen nola
abestu, baina taldeka eta modu batean. Eta 2004an edo horrela topatu nuen programa bat, ja barnetekian bideo edizioan, ze talde bakoitzarik prestatzen genion egonaldia bukatzen zenean bideo montai bat, orduan horretan barnetegiko irakasleok eskarmentua bagenuen. Baina, horrekin lotuta, topatu nuen programa letra sinkronizatzeko era egokian, eta hor, abiatu nintzen lanerako karaokeak egiten. Hor, 2004tik 2008ra, nik urtero prestatzen nituen 30 kanta edo horrela urtean zehar barnetegian lantzeko, eta tarte horretan, uste 2006an edo horrela YouTube sortu zen, eta 2008an talde bateko ikasleek eskatu zidaten. Oie, egonaldian erabili ditugun abestiak, zergatik ez dituzu igotzen YouTubera, eta orduan ja gure etxetik erabildi ditzakegu. Uztaian 2008an hasi nintzen igotzen, eta igo nituen lehenak arrakasta izugarria izan zuten, eta jendeak hasi zen eskatzen, orduan. Uda horretan, igo nituen, egina nituenak, 80ren bat, eta ja hortik, aparte lanerako prestatzen nituenak, hasi nintzen prestatzen, jendeak eskatzen zidanak, nire gustoko abestiak, eta, azkenean Euskal, eta bihurtu da, badira 2008, 18 urte dira, baina 20 urte baino gehiago karaoke horiek prestatzen ditu dela, YouTubeen eta Euskal kantagintzan egia esanez oso ezaguna egin dela. Hori da historia. Hasi zinenean YouTubera bideoak igotzen, imaginatzen dut, ikasleek eskatuta, etzen nuela esperoko arrakasta hori izatea, gaur egun daukazun hori hartzuna izatea, baina nola izan da hasierako arrakasta hori, eta gerora mantendu duzun arrakasta hori, ze oraindik ere mundu guztiak erabiltzen dituen bideoak dira, nola jaso zenuen hori, edo jaso izan duzu urteetan zehar? Momentu horretan bideoak zabaltzeko ia YouTube, zeuden beste, ni zabaldu nunean, bazegoen beste horri bat zela Euskaltube. Ez dakite inoiz entzun duzuen, eta Euskaltuben hasi nintzen igotzen. Gero Euskaltube, YouTuberen hori desagertu zen. Eta gero bazegoen Vimeo eta beste plataforma batzuk, baina plataforma gutxik, YouTube zen. Eta YouTuberen politikak nahiko zabalak ziren sasoi horretan. Oin asko zitxiagoak dira. Orduan, nola bizi izan nuen, ni hasieran igo nuen lehenengoa, beti aipatzen dut, igo nuen lehenengo karaokea, izan zen Sorotan Beleren arratsalde honetan, eta gaurko arratsalde hau arte. Izan zen, justo, igo hori eta hurrengo egunean, ailegatu zitzaidan mezu bat Amsterdametik, Holandatik, Erasmusen zegoen, ez dakiz ere egiten zuen oraindik Uztaian. Baina, Erasmusko ikasle batek esan zidala, ze gozada, mesede zigo gehiago ez dakiz ere, eta zizen, eta handik, eta gero justu urte horretan, orduan, hasi nintzen mezua, baina lehertu zen historia abenduan. 2008ko abenduan, hasieran egon zen momentu bat Mikel Laboa hil zala, eta orduan, egun horretan, Laboaren ez dakizen bakantak izango nituen igonda une horretan, dozena erdi edo horrelakoa. Eta orduan, gau horretan eta hurrengo egunetan, Laboaren kantak eta hori eta jendea gainera hasi zen eskatzen gehiago igotzeko, eta orduan hor. Eta gero,
horrekin arpidetza pilo bat, derrepente egunero aiegaten jatazan mezu pilo bat jendeak arpidetzen zela abendu horretan. Eta Gabonetan, hasi ziren Gabonetako kantak eskatzen, hasi nintzen Gabonetako kantak, eta horre geometriko zen eskatzen. Gero, egia da, azken urteetan plataforma gehiago atera dira, jendeak igual lehen YouTubeen bideo bilatzen eta 3 minuto mantentzeko pantalla baten aurrean komplikatua da, edo bideo bat hori eta beste TikTok dela eta beste direla. Baina, mantentzen da. Hilabetero 700.000 bizita du kanal batek eta 2 kanal dituk eta besteak erdia. Orduan, milioi eta piko bizita 2 kanalen artean hilabetean badaude. Eta egon ziren beste urte beste momentu bat milioi 2 milioietara llegatu zirela, Gabonetan, eta orduan, momentu honetan hainbat plataforma daudela eta hainbat historia mantentzen da ia 25.000 bizita, kanal principala 25.000 bizita egunero, orduan, behintzat hori, eta hori da, tartean ere, erosi nuen dominio txantxangorria.eus eta badekote web bat edo blog bat non badago bilatzaile bat eta era erraz inor egin nahi baldin badu karaoke saio bat, nire weba erabilita egin dezake edonon. Baldin badu internet konexio bat, edo YouTubeen bilatuta zuzen, edo nire web erabilita badauka bilatzaile bat, karaoketekan, eta hor kanta bat bilatu eta proiektatu. Claro, aipatzen zenituen zenbakiak dira erraldoiak. Badakizu zenbat bideo dituzuna YouTubeen jarrita? Momentu honetan hurbiltzen nago 4.400 era. Ondino ez da llegatu, baina inguru horretan dabe. Eta nola, egia da urteak daramazkizula, baina 4.000 bideo baino gehiago egitea izugarrizko lana da, eta konstantzia egon behar da, eta nola egiten da lan guzti hori? Lanean nengoenean egiten nuen batez be, afaldu ondoren, jartzen nintzen egiten, eta batzuetan joaten nintzen noera ordu bietan, eta gero goizeko 8etan altzatu lanera joateko. Hori zazoi horretan. Oin nire gorputzak ez du horrelakorik aguantatzen. Eta egia zanez, hainbat urtetan horrela egin nuen, eta urteak erori jatazan neurrian, oin igual ekoizpena, denbora teoriaz, denbora libre gehiago daukat, baina kudeatu behar da denbora. Esaten da, jubilatu eta gero. Eta oin egiten dudana batez be, ataratzen dudanean denboratxo bat, edo goizean, edo arratzaldean, edo iluntzean, baina ia egunero ez dut egiten, baina hilabetean igual dozena bat edo bai prestatzen dut. Batez be, ataratzen diren nobedadeak, ikusten baldin badute onak direla jendeak taldeka kantatzeko, taldeek eskatzen didatenak, badaude taldeak oin badekote zerrenda, badeko baita karpeta bat, horre batzuk batzuen da, zabaltzen dudanean karpeta hori, ze potoloa dagoen karpeta eta denboratara behar da. Eta orduan horrela, banoa aukeratzen kantak, bidaltzen didatenak, badaude abeslari batzuk bidaltzen didatela letra eta hori, batzuetan ikusten baldin badu bideoklip bat interesantea dana, eta letra ez badu topatzen, saiatzen naz edo Instagrametik, edo Facebooktik, edo haiekin harremanetan jartzen eta eskatzen. Eta euneko
80ean bidaltzen didate letra eta dana. Eta eskerrak ematen didatela, azkenean plataforma bat da baita euskal musika zabaltzeko. Bai, eta ikusgarritasuna ematen dira, imaginatzen dut guztiei. Bai. Ni beste helbururik ez dut. Nire helburua zen euskararen presentzia internetean zabaltzea, eta ze metodo hori nik konprobatuta neukan barnetegian, umeak, aurrak, baina ez bakarrik, helduak ere motibatzeko, musika, eta hori musikari guztiek esaten dabe. Oso arma potentea da. Eta orduan, ni beti euskal musikaren oso zalea izanaz, gaztaroan ere ibili nintzen plazaz plaza lagun batekin kantatzen, eta hemen topatu dut hobi bat, eta ez dakit nik euskerari laguntzeko, eta euskal musikari laguntzeko, eta hor daukadan ordaina da ematen didana harrotasun hori, lan bat egin dudala eta jende asko eskertzen didala. Inoiz harritu zaitu, Gabi, zure bideoren batek izan duen erabilerak, ez dakit, eskola batean, helduekin euskaraz ikasteko, jaietan, edo, ez dakit, zuk esango didazu, inoiz jaso dezu zerbait harritu zaituena? Harritu nindun, nola da, talde bat, Bergarako talde batek egin zuen kanta, kanta bat egin zuten Gabi de la Maza. Hori gero, Txuntxun Brigadek, ez hitzaidean ataratzen izena. Txuntxun Brigadek taldeak egin zidan kanta bat Gabi de la Maza esaten, gainera, hola, nahiko humoretsua zan, batek egiten zuen Gabi de la Mazaren papera, eta esaten zuen, deitzen dizugu Eusko Jaurlaritzatik, eta Euskadi saria emango dizugula, ez dakiz zer, eta gero kanta da katxondeo hutsa, eta kristoen grazia egin ziren. Eta horrelakoak, anekdota pilo bat ditut, beste behin joan nintzen Urruzuno sariak, hezkuntza saileko barnetegi eramaten zuen departamentua Nolegak, baita beste proiektu batzu zituen, eta haien artean Urruzuno literatur saria. Eta saridunak beti sari bezala ematen zieten astebete bate aterpe batean, eta ni birritan edo hirutan joan nintzen argazkiak ataratzera, eta nola haientzako be ezaguna nintzen, gauza horietaz hitz egiteko. Eta Gasteizko neska batek, esan ziren, badago rapero bat Gasteizen, kanta batean aipatzen dizula, eta ez dakizer. Eta esaten duela, kanta hori zu ezin izango duzula karaokeatu. Eta hori nola, apuntatu nuen, etorri nintzen etxera, uste dute, bilatu nuen letra ez zegoen osoa ibili nintzen gero transkribitzen, eta rapa bakizu oso harina doala, eta komplikatua da azkenean silabak ondo. Egin nuen, eta igo nuenean, erantzuna izan nuen raperoarena, eta tutxe. Eta horrelako anekdota graziosoak badaude, pilo bat. Zein izaten da karaoke bat sortzeko prozesua? Lehenengo aukeratu egin barrezu, aipatu duzu, zuk aukeratuta edo norbaitek esaten dizulako edo, baina gero nola egiten duzu karaokea, eta zenbat taratzen duzu? Prozesua da lehenengo letra, ezta? Letra izatea. Bideoklip bat baldin bada, errazten du gero bideomontaia, ez dudala egin behar ni montai bat argazkiekin, eta hori. Naiz eta jende askok eskertzen du egin ditudan montajeak batez bekanta batzuekin. Lehenengo prozesua da letra. Letra
sinkronizatzeko silabak banandu behar dira barra inklinatuarekin. Eta hori, duela urte bete arte, egin behar nuen lehenengo silaban ipini barra, gero, kopiatu Ctrl C barrarena, eta gero, banan silaba guztiak ni banatzen nuen. Horrekin, letra laburra edo luze, rapero baten kanta karaokeatzeko, bota hor, letra oso luzea, orduan egon nintzeke, ordu erdi edo hori Oine, azken urteta, ia dagoenetik, oine ChatGPTen edo Geminin edo Copiloten jartzen dute letra eta esaten diot, banandu silabatan. Eta, akats batzuk kendu eta gero ni zuzentzen ditudanak, banatzen dut. Horrek, ja kentzen dit, orain, inteligentzia artifiziala kentzen dit ordu erdiko lana. Lehen egiten nuena. Orduan, pizka bat, hori azken urtean bilatu dudan prozesua. Bueno, ja letra banatuta daukadanean, ipintzen dut Karafun programan, eta orduan hor igo behar dute audioa, eta orduan normalki egiten duzuna da, ipintzen dute 150ean abiaduran, eta tabuladorea emanaz, basoaz, hori, musikaren erritmoa eta silaba bakoitzak kokatzen kolpea. Gero nire karaokean ikusten da bolita bat ematen duela kolpea. Hori musika irakasleek asko eskartzen dabe. Eta egiten dudanean programa horretan egin dezakezu baita bideoa eta dena egin eta programarekin dena egin dezakezu. Baina nik ia bigarren urtetik hasierakoak egiten nituen karaoke guztia programa horrekin, bai argazkiekin edo bideoarekin, eta nik egiten dudana orain da fondo berde bat edo fondo urdina gero kromakei egiteko. Orduan, generatzen dut, sortzen dut bideo artxibo bat fondo berde edo urdinarekin, eta gero zabaltzen dut bideo edizio programa bat. Ja, hor badeko plantilla bat eginda, nire ikonoarekin goian, karatula izena, ez dakizer gero titula ipintzeko, oin sartu dute azken urtean bukaeran QR bat nire webera joateko, eta hordeko plantilla hori eginda. Orduan hor, ipintzen dute generatutako kromakeiez bideo artxiboa, eta ez baldin badu bideoklipa, behan ipini bestea, eta ja prozesatzen dut, eta ja hori generatu. Zenbat denbora izan daiteke hori bideoklip batekin, bota bi ordutatik hiru orduetara, orain jakenduta silabak banatzeko lana iarekin egiten dudala. Bada lana, edukitzeko dituzun bideo kopuru guztiak lan desente da. Argazkiekin emaiozu igual 2 ordu gehiago. Bilatu behar duzu. Oin baita, azkenetan argazkiekin, ja ez ditu bilatzen argazkiak igual interneten edo nire argazkiteka luzea dauka. Egiten, orain ja batzuetan argazkiak generatzen ditute iaz, doaineko iarekin, eta saiatzen naz, ematen dizute 5 irudi edo horrela generatzeko, eta horrekin, baina horrek ere denbora luze eramaten du. Prontak idazteko, eta orduan, ni argazkiekin egiten baldin badu, bota 2 ordu gehiago bideo bakoitzean.
Orduan, hori galdera askotan egin diate. Kalkulatu duzu, hori, eta ni beti esan du, bataz besteko 3 ordu eta erdi. Eta gogoratzen du, Iruñerriko AEK-koek egin zuten hemen Bizkaian Forun barnetegi bat eta inbitatu ninduten, eta galdera hau egin zidaten. Eta orduan, harin ibili ziren kalkulatzen zenbat ordu, zenbat egun, eta ia hori da, eta ez du gogoratzen, baina uste dut urte bat pasata bai ematen zuela. Bai, kopuru guztia esan duzu ez, kantu guztiekin eta asko da, Eta, bueno, imaginatzen dut, badakizula, baina zure kantuekin jende askok ikasi ditu euskal kantuak eta ikasi du euskera baita ere. Hori zuk nola bizi duzu, zer suposatzen dizu horrek? Bueno, oin ja baita hori, sasoi batean, lehen aipatu dudana, YouTube ia zenean plataforma nagusia bideoak ikusteko, ze oin ja, eta jendeak mezu pilo bat idazten dizuen YouTubeen. Oin ja jende gutxiago idazten du, baina jarraitzen da idazten. Baina lehen zen uholdea jendeak eskartzen, eta ez bakarrik estatu espainoletik, bigarrena Frantziatik, azkenen iparralde eta Euskal Herria, baina mundu osotik heldu zaizkit mezuak eskartzen, ni gehien lehenengo urteetan, lehenengo 10 urteetan, ailegatzen zitzaizkidan mezu asko barnetegi pasatutako ikasleen mezuak, eta batzuk izan ziren migranteen hemen urtea pasatutako ikasle batzuena, euskera ikasi zutena, baina berriro bueltatu zirenak bere lurraldeetara, Marruekosera edo Rumaniara, eta handik idatzi, kanal hau Zuzara Gabi barnetegikoa ez dakizer, eta orduan hori benetan, holan, hori mezu horiek aiatzen jatazan, fibra ikutzen zuten, oso politak. Ze kanaletan, eta aipatu dituzu bi kanal dituzula, zeintzu dira gehien ikusten diren bideomotak? Edo zen musika joera dago, edo zeintzu dira bideo nagusienak? Bueno, batzuk dira, adibidez, batzuk dira momentukoak, korrika adibidez, korrika direnean, korrikarena. Gabonetakoak. Gero, lehen aipatu du Mikel Laboa, abeslari bat hildenean, hori 2008an hil zen Laboa abenduan, eta 2009an hil zen Lete. Eta orduan, hor, momentu horietan, gehien entzuten ziren kantak, horiek ziren, gabonetakoak. Orokorrean, umeen kantak, baina umeen kantak, hasieran, hori, baina gero, sortu dira enekantak, sortu dira kanal pilo bat oso kalitate honekoak, gainera haiek ekoizten dituzten bere bideoak, eta hori da beste gauza bat, nik orain zabaltzen dien kanal guzti horiek, euskal kantak edatzeko, euskal musika edatzeko, batez be umeenak, eta hori, saiatzen dira denak, ez bada karaokea, letra jartzen behan, sistema batekin edo bestekin. Eta hainbat musika taldek ere bai, ikusi duten, ze arrakasta duen bideoklip batek edukitzea karaokea, edo edukitzea letra, jendeak kanta desan. Eta hori uste dut, nire kanalek izan duten zer ikusia hori suertatzeko. Oin edozein bideoklipean oso normala da ja agertzea letrarekin. Batzuetan horrek, karaokeatuko dut ala ez, ja letra baldin badu. Eta hor nabil ni zalantzan edo...
Zuk sortzaile gisa... Karaoke hartzeko oso aproposak, baina ipini dabela letra fijoa, ez da karaokea, eta orduan ni batzuk egin ditut, gero ez dakite, musika taldeak jartzen baldin badu, igual ez du nahi gero nik egitea edo ez egitea, eta orduan zalantza horrekin geratzen naz, eta, bueno, orduan, hori, ni uste dute, nire kanalek eragin dutela bai musikariei eta bai umeentzako ekoizten dituztenak kantak umeentzako baitak jartzen dutela bere eta gainera kalitate izugarriarekin. Eta seguro hortan eragina duela zuk hasi zenuen ekimena zalantzarik gabe. Bai. Bueno, gero izan dute eskaerak eta eskartzen diet pilo bat. Adibidez, biziposak eskatu zidan egitea haiek egin dituzten hainbat taldeentzako hainbat bideo eta hainbat kanta bertsolariekin, abeslariekin, eta enkargatu zidaten lana, eta haien sorturiko material guztia badituzten nire karaokeekin, eta ekoiztu dituzte unidade didaktiko batzuk, talde bakoitzaren problematika azaltzeko, eta hori, bueno, horrelako enkarguak eta batzuetan, baditut. Zu sortzaile digitala zera, Gabi, nola ikusten duzu gaur egun badago euskerazko eduki nahikoa formatu digitalean diot, Egia esanez, ni momentu batzuetan esate positiboa begiratzen nuen, ezta? Ikusita ze arrakasta zuen nire kanalak eta hori, eta horrek ni ez dute neurri txiki batean ze eragina izan duen egite modu hori besteok kalitate hobeagoarekin egin zezaten eta hori, konparatuta beste hizkuntz txikiekin ni uste dut askoz gehiago. Eta erabilera handia. Lehen bazegoen, nola da, ez dugu horatzen nahi, bazegoen blog bat, neurtzen zuena zeintzu ziren gehien ikusten ziren kanalak euskeraz. Eta gero egon zen 10 urte, baina ez dakiz subentzioak desagertu zitzaizkien eta desagertu zen. Oso interesantea zen, eta hor ikusten ziren, ze kanalak ziren gehien ikusten ziena. Eta kenduta holan generalistak EITB-koa eta hori, beste guztiak ziren Katxiporreta, Enekantak, nire bi kanalak, euskal musikaren berritxarrarenak, musikaren hori, eta gero generalista albisten EITB-renak eta hori. Desagertu zen eta hori neurgailu oso nazen ikusteko hori. Gero badaude plataforma batzuk, ni batzuetan deitu didatenean azaltzeko hau egin dute estadistiken hori, badaude pagina web batzuk neurtzen dutela, baina ez dute neurtzen Euskal Herri mailan. Neurtzen dabe estatu mailan eta mundu mailan. Eta ni momentu batean, estatu mailan nire kanala egon zen lehenengo 100 artean. Baina YouTuberen oso hasieran. Onja ez dut uste, ze komplikatua da, badaude hori, baina orduan, euskal musika, internet ez bakarri musika. Ni uste dut, baditugulo, badagoela ekoizpen handia. Gero erabilera, ez dakit. Egia esanez, da mundu bat, esaten dena, dala euskararentzat izan behar da 8. lurraldea,
eta guda hori ezin dugu galdu. Ja. Ezin dugu galdu, eta hor tinko mantendu behar dugu. Bueno, pixkanaka bukatzen jungo gara, denbora bukatzen ari zaigula. Badezu etorkizunera begira beste proiekturen bat? Hoi momentuz bilobekin, arrapaladan etorri emazte eta biok, gaude txikitsu batekin, 6 hilabeteko, gaur betetzen du 6 hilabete. Eta, bueno, atzo, ja erratu naiz. Eta 5 urtetan 4 biloba izan ditugu, 4 neskatu eta orduan horrek betetzen digu denbora ondo. Beraz, oraingoz dagoen bezala jarrituko dugu. Bai, orduan, momentuz honekin mantendu, jarraitu noizbehinka karaoke eta egiten dizkidaten eskaerei aurre egin, eta bueno, ni uste dute ni ja ez dakit, gero pagina web dagoen moduan elikatu eta besterik ez. Beste proiektuak, bai, ni uste dute horrekin nahikoa daukat. Kuriosidadez, Gabi, zein izango da igoko duzun hurrengo abestia? Bueno, duela batzuetan aipatu dut, Instagrametik bilatzen du kanta interesanteak, eta ez du topatzen letra, eta letra baita batzuetan hor, ja denbora luzeatzeko transkribitzen ditu letra. Baina bakizu, konbustadurak direla, euskalkiak direla, eta justo hitz bat esaten denean bateria jotzen da eta ez dakizu zer esaten duen. Eta orduan, letrak, oin duela 2 hilabete horrela eskatu nion abeslari bati, satir hori letra bat, eta Instagrametik bidali nuen mezu bat, eta aste honetan erantzun dit. Orduan, ja badeko programan ja bidali ditori, hori da hurrengoa, eta hurrengoa talde berri batek enuen ezagutzen, bidali dite Sweetransferrez bideoklipa eta letra, eta prestatuko dut. Duela gutxi, han Iruñeko, nola da taldea, bidali diate, itxo momentu bat. Hau, Ibilbedi taldea, bidali zidaten, nola da, primerako programa batean parte hartuko zutela, eta karaokea prestatzeko hori. Prestatu nuen karaokea, dino, hau anekdota polita da, ze behitxu zebueltak ematen du mundua. Prestatu nuen argazkiekin karaokea. Haiek erabiltzeko lingo edo programan edo, primerako. Eta handik hori, programa baino lehenago, programa horretan lan egiten duen tipo batek zen Txuntxun Brigadeko taldekoa. Eta deitu zidan, ea artxiboa bidal nezaken kromakei kentzeko irudiak eta bakarrik hori, prestatu ni eta bidali nuen eta azkenean programa erabili zuten hori. Orduan, behitu zehueltak, eta gero ibilbideikoak oparia bidali zidaten bere diskografia, ni uste dut osoa, 3 CD eta LPA, eta bueno, hauek jorratu behar ditut, ea besteren bat egiteko, ibilbedirena. Ze baita fijo bat, badira ja 4-5 urte, San Fermin txikitonan egoten naizela, laban egoten naizela karaoke saio bat egiten. Han ezagutu nuen ibilbediko batzuk ezagutu nituen lehenengo urtean laban. Gabi, mila esker etortzeagatik eta kontatzeagatik egiten duzuna, eta baita egiten duzun lan guztiagatik.
Eta jarrai dezazula bideo honetatik, denok eskertzen dugu pila bat egiten duzu lana, beraz mila esker. Bai, zuei ere. Hurrengora arte. Bai, berdin. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.